etorri sukaldarien ligara, Euskal Herriko sukaldari onena izendatuko duen lehiaketara. 50 sukaldari profesional eta amateurariko dira lehian. 10 astez, 25.000 euroko saria lortzeko. Sukaldari onenaren titulua eskuratzeko ordea, Amantal Beltzen talde esklusiboan sartzeko lehiatu beharko dira sukaldariak. Lehia gogorra izango da. Bueno, ikusiko dugu. Saio bakoitzean Amantal zuridun sukaldari onenak soilik jantziko du Amantal Beltza. Ama, nik gozatu egin dut. Nork eramango du Amantal Beltza? Nor izango da? Zurina. Baina erne, inork ez du esan eta erraza izango denik onenen artean kozinatzea. Gogorroa, Goi mailako sukaldarien gisara, taldean zein bakarka moldatzeko gaitasuna erakutsi beharko dute Amantal Beltzek. Eneko dau, danari, atento. Gat puntue. Otra gatzaburuz, bai. Eta bigarren probako talde irabazlea da... Goraneren taldea. Eta gaizkien kozinatzen duenak sukaldarien liga utzi beharko du. Oier eta Xer, ez da biltzago da, ondo. Porteroan txikitu egingo dugu. Barkatu, Javi? Txikitu zer? Eta sukaldarien liga utziko duen sukaldaria da... Jurgi. Nork lortuko du gaurkoan Amantal Beltzen talde esklusiboan sartzea? Bueno, eskerrik asko, gente lagun asko intez, batzuk etxatez ondo jeuzi bez, baina, gehien da bai. Sukaldarien ligara gu oso arro gaude munduko sukaldaritza gure herriari eskaini dion guztiarekin. Eta hemen txere saiatzen gara, astez aste, Euskal Herriko sukaldaritzare gure ekarpen propioa egiten. Zorionak sukaldariok zuek zarete lehen norgehiagokari aurre egingo dietenak. Tira, orain lehenengo norgehiagokaren izena esateko ordua iritsi da. Lurrak emana. Kozinatu beharko duzuen platera da falafelez betetako pita ogia tzatziki saltxarekin. 25 minutu izango dituzue zuen platera kozinatzeko. Eta pres baldin bazaudete, 3, 2, 1, sukaldariok eman zu! Nola hasiko zinateke ez zuek? Nik argi dakat, nik hasiko nitzake garrantzik eta txikitzen, eta tipula moztutzen, eta hori ja egina izen. Horrek behar du, hori behar du masa egin. Reposo pikin bat igual? Hoi da, reposoarekin, bakizute, albondigak eta bezala. Ongalio duzten maitu, gero errexago da prajitzeko. Prejitzeko gero falafelar, kazola batean olido esente, zartaian... Egin ditzakezu, bai, bolak, edo bai, moizak. Pitan sartzeko igual errexago, Errexago. Eta bueno, gero tzatzikia, musa... Ez dut inoizin errezetago, baina ez dago bildurrik. Azkenen aurrein bardeu, eta hortxe gare, Amantal Beltza lortzeko, intentziokin. Komentatzeko, baladi bitan egonda hortxe. Galdu ez, bitan egonda Amantal Beltza lortzeko zorien. Eta sukaldan beti fin. Aritzen da, nola ikusten zuen? Gaurko apostua da? Nik izango da, Bai, egia da bitan hortxe egon naizela, atean, eta uste dut hirugarrenean ja badela ordua. Gabon. Kaixo, Gabon. Bitan hortxe. Bitan hortxe. Gaur? Hirugarrena. Eroso, errezetarekin? Bueno, era batez, baina hortxe gare. Bueno, baladi, gaztetatik hasi zinen sukaldean. Bai. Baina atzerrian ere ibilitako bazara. Atzerrian ere ibilina ez. Bueno, gaztetan, ez. Zeren, gaztan nintzela aita itzitzaidan, 14 urtekin. 14 urtekin? 14 urtekin. Eta hortxe gano ditun urte batzuk erabat galduta. Ikasketetan gaizki momentu txarra pasatzen. Arteka okerreko bidea hartuta. Bai. Eta, bueno, orduan erabaki genduen familikok Inglaterra bi urte. Operlanetara.
Eta zen nire bigarrengo famili bat. Horrek eman zizu... Horrek eman zidan segurtasun bat eneukala, eta argitasun bat ere. Eta hortik gultan ezin zen sukaldaritza ikasten, 2015. Nun ikasi zenun? Zebanken. Zebanken, Donostin? Donostin. Ostras. Nire azukan ez berez. Vale. Eta Zebanken inin erdi maila, goi maila, eta orduandik aurrera, gora. Sukalda izan da zure bizitza? Bai. Hortxe kontratu nintzen, hau zaga nire... Mendaola, ez da? Heldu horri, ea gaur sortea dagoen eta amantal beltz hori lortzeko aukera daukagun. Zaiatuko, Ez ditugu denbora gehiago kenduko? Sorte hon. Aiaren Ekuadorera iritxega da, eta uste dut momentua dela amantal beltza edukitzeko. Nik uste organizazioa gehien bat, ez? Jakin, pixka buruan pentsau zetarratzen gehiago, ze gutxi jo, eta horrena. Falafelaz gehiagi ez dutu. Eske falafela be garbantzu eta aroaz, gero musekatzera garbantzu, igual erratzera pausu baten... Eta espeziakin kontuz. Eta espeziakin ere bai, hori da, denaren oreka. Hori zait guztia, kanpora, bueno, la lia un poco parda, baina 0 dramas. Ederri, dana gainezken dio. Ai, ama. Saltza egiteko? Moztu fin eta bota gatza, daukan urrori kentzeko. Bale. Osa, raietuko... Raiatu, moztu fin, bota gatza, apretasun un trapo, nuen zerri eta baketxe horrek. Eber ez dakit galdute dauen, ero zepasen dainako, ne? No, berdetxu da, usta erreza, jakin. Azkenean inoiz badezu egin, ez? Eskerrak balari daukada hemen alboan, laguntzeko. Beti bezala desastre utzan naiz, baina bueno, aurrera jarraitu behar dut. Ezon bat gobon. Levadura da, o zer dau? Legan mina. Levadura. Egingo deu zerbait, Artistein da nao, ni. Lasai. Nola ba, ez, ni falafel da zeata, hangu bat emengo egin ningo jut. Nola ateatzen dan? Ez dakit. Aldana. Zer modu zabitziraitz? Bueno, hemen txe. Ondo. Egin dut maza guztia, hauekin katxarro ginda botata, hau ez dio bota, hoi dekoratzeko izangoa. Ez dozu bota Ni hoi... Eskatzulako gustatzen? Ez ditutelako ibiltzen. Orduen, ez dozu bota ez dakizulako zertarako diezen. Lehenengoko aldixa da hau zabitzen aitzen? Hau, bai. Aurreneko aldia probatu dut, Eta? Batxuri apaltu zaio. Baratxuriakin, izango du... Bizkat. Kurba, lo ditxo, Gero, baratxuria jango dozur kriston zatixe, Txikitu ez alde txikituko. Kriston zatixa die, Bai? Ni txikituko lozet, Zaiatuko naiz. Zaiatu, inberda. Otras. Bueno, venga, animo irai. Oso galduta, nago... joder, beharret. Zerbait aterako dut, eta punto. Sukaldariok 10 minutu geratzen dira. Ikolaria musekin. Tainarekin ere kontu zibili beharra dago. Taina oso potente dalako eta asko lehortu dezakelako ahosa paia humusa jaterako garaian. Eta horreka bolilla behar du horrek. Proba enbidi gauza, bestelanak gau gero. Hemen klabea zen aurrena falafela egin, ozalira sartu, propasatu, gero humusa egin, gero atera, falafela, forma man, eta prakitxu. Baladi kriston itxura dauka. Baina forma oso polita mandio, bi goiarakin, kenel bat bezala. Artistia da baladi kontuz, Fina da. Billo rebotozte. Zeki saltza be, bai, hori segiduan etxen da. Bai. Eta trukua zerratikatzeko, pepinoa zuritu eta pepita kendu.
saborez eta probatuko dut, eta hortik aurrera ikusiko dugu nola dagoen. Bai. Hemen salsikia, ari da bukatzen. Probatuko dugu, a ber ona dagoen. No, begarra do. Oixua. Hau musuare probatuko dugu. Gazpixka falta zaila. Bai, guztizuta aukera. Lehenko astean horren artean nintzen, lorea bota zizkidaten nire plateragatik, eta nik ere uste dut, hor ere emango dela nire nivela. Sukaldariok 2 minutu geratzen dira. 2 minutu! Koka bat egingo du, koka antzeko bat. Hola, errexago montatu beharrian, harriko gainean hola, eta koka antzeko bat egingo du. Valentziako tosta bat, panini bat, baina, bueno, vegetarianoa, Horren ari dira azkar, labanekin, pita irikitzen. Ja, goizanek, papeltxoa jarri dio, materian. Ze ondo. Oso ondo, urduri baina ondo. Goizanerenak itxura oso politia, platereratzeko modua ere. Bitxu hau originala, Humus ederrak, ez dene. Papela utxitxu deu, da papelin presente deu. Hori ideia ez da girundiko etorriko egan, baina oso ideia ona. Humusa bada opineta eta jagurra faltatzen da bakarrik, ez? Sukaldariok 10 segundo. 10. Feta. Ama. Azken momentuan, ia gazta eta tomatea ez ditenborarik eman ipintzeko. Txegare. 3, 2, 1, denbora! Sukaldariok utzi tresnak eta eman urrats bat atzera. Ez da nire platerrik onena, baina, bueno, behintzat gozo dagoela uste dut. Ikusten ditut besteenak, nerea ikusten dut. Ez dakit, aukera bat? Igual badaukat aukera bat. Aitor? Zer? Falafela probatuko dut. Vale. Ez da lantxarra. Vale, eskerrik asko. Hola, cuadrilla. Somos. Lehenengo aldia eta bihotzez ez lehenengo aldia. Eta bakin nun gaizki inditudan gauzak. Baina batzutan lehenengo alditan goxo batatzen da, Ni pasatzen zait, Bai. Jogurrakin ondo. Zer jarri duzu, barrun? Gazta eta tomate txerri. Netzako jogur asko dauka. Bai. Eta bestea falafelean indarra zetxe egiten da. Eta hau esan dizut horreka oso ondo zuela, kominua ondo. Bai. Baina hau geritzen da nahiko arrunta esango genduke. Zapore gabe. Baina, bueno, lehenengo aldia izateko, ez dago eski. Ni konten no, Ez dago eski. Nerea, ze moduz? Azkenean jasotzeko momentuan pixkaldarri bili naiz da mendik gauza ditu mailean, baina bueno. Egia falta jakola, igual, tosta puntutxo hori pitari. Baina ekilibrio politxa dauke falafela gusto hona dauko, espezia puntu oso politxe, ez daua pele horra. Eskerrik asko. Eder. Zingo du gero. Vale. Geritzen gingo du, zer esan nahi du geritzen gingo du, Javi. Hori ondo dago, txarro dago. Mira, hauxe izan da lurrak emanera zuek egindakoa, zorionak sukaldariok. Zuetareko batek amantal beltza eskuratuko du, baina beste batek sukaldarien liga utzi egingo du. Epaimaikideok tasatu dituzue platerak batzuk bai, beste batzuk ez, eta erabakia hartzeko momentua iritsi da. Ekar ditzatela platerak, 50, 15 eta 28. Iraitz eta Iñaki, sukaldari profesionalak dira, nirni sukaldaria, nervioz, pum. Eder, Iñaki eta Iraitz. Ate atzutxeak, netzako
Ondi, Ja, iraiz, baina hori lehenengoko saiorako, ulertzen dugu, baina gaur segarrenean gaz, ja, eta hori ez da helburua. Helburua da... Eta nik zesango izuet, nik hau ikusita, zuek ez daki, baino nik ez eta estatuko. Vale. Zure aukera da. Besteak platerak ikusi ditut, eta niretzako itxura itxarrena nireak dauka. Eder estetikaren zentzua. Humusa, bueno, ez dago gaizki, tzatziki ere ez, baina falafela, elementuak gainean jarri, luzokerra benetan luze eta okerra, ez da modua. Eta Iñaki, zure astatuta gero, lehorra, falafela benetan zanpatu eta astatu ditugunetan, behintzat alde horretan, sikuena. Epaimaikideak erabaki hartu behar dute, eta 3 zaudete arriskuan. Epaimaikideok, erabaki hartu duzue? Da? Nor da kanporatua? Iraitz. Pues ondo. Hei, kontuz! Iñaki ere bai. Ani bai. Ni pentsatu dudana hirurako eskalera. Lehiaketa aurrera dijoa, esan dugu Ekuadorra pasa dugu, 6. saioa da eta gautzak zailtzen hasiko dira. Bai, koletxekoa naiz. Hau da, eharra. Bueno, ikasin jo beste gauza bat, ez? Munduan danetik eginen bida eta probaen bida. Beste esparru batean, beste gauz batzutan, hau niretzako handia da. Honea etortzea, sartzea, esan dugu, jo. Saiatuko, bea. Tazu, Iñaki? Saiatu. Ezken baten una tortzia, bueno, ikastea etorri nahi da, ez da? Kati Iñako eramango dituzu platerak? Hemengo platerak. Bai, plateren bat. Ez da. Humusa ez ez egingo, ez da? Mira, hemendik aurrera armaietan 2 zenbaki gutxo eukiko ditugu hortxe. 15 eta 28. Plazer utxe izan da. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Epaimaikideok nork eramango du amantal beltza? 13, 25 eta 23. Hirugarren alde da palestran nagola eta ez dakin sartu urduri, izerditan. Bueno, lehenengoko sorpresa, baladik 2 platera taratzea, ez da? Berak interpretatu dauena eta eskatu jakona. Esago dio, baladi, kontatu guzu pikin bat. Bueno, lehenengo proposamena eskatutakoa, eta bigarren proposamena, platerean nire gustatzen zaidan moduan, presentazio hori, pixkat jolastea, eta hortxe bi aukerak. Niri gustatu zait, Kenel bezala 2 goiarakin egin dezun, eman diozun forma, eta aurkezpena. Denbora izan da, nivela gora jumar du. Bai, oso ondo. Hori da jarrera, baladi. Plater boro bilantzutzean eretzako kriston arrotasuna da. Nik eben nabarmendu nahi dut, Garikoitzek eman dien testura falafelei, nik ez dakit oraindik nola lortu duzun. Izango ez dut trukua, gero, kamaren atzean kontatu iguzu, baina benetan, dastatu, ze falafelek duten testura, hartzerakoan bakarrik, da? Baina esan dezu zuretzako zaila izango zala. Bueno, zaila, leku txikila zalako, ez da? Bai. Zautxuta zaude... Bai, bueno, nere maia hunditan. Kazola hundik erabiltza, ez da? Asko zekin zen eta alako gauza, bai. 20 kilo, 40 kilo... Niten diana kiloak, gutxinean 80 kilo, jasko, karrilerako. Ez da bat bera ere geratzen, Oso, no, izker. Maraparen testura hori, gainera esan hau nola egiten den esateko, así que niretzako ja, bueno, da kristona, horregatik, bai. Hau nik dastatu dut, dastatu zuek.
Eta hau itxuraz de bai, ez da, Planteamendua ze polita. bai, hasieratik deitu dau. Bai. Eta, bueno. Ikusi jugu azkar platereratzen, baina ikusi gunean platera, papela... Eske oso pentsatuta zegoen eta azkenerako utzi dut. Saiatu naiz gauza gehiago egiten, baina ez dit denborarik eman. Gauza gehiago egiteko. Eta, bueno, kultura errespetatzen saiatu naz, haiek humusa, plater planoan jaten... Detai eta jakintza asko dago platereratze hauetan, Bai, eta hori, pita eskuekin jaten da, orduan zorrela egintzea. Zora, harriak irurak. Benetan, zorionak irueri, zeman duzuen maia. Oso pozik nago nire platerrakin. Eta, bueno, baina beste plateronak ikusten ditut, orduan hor gelditu daiteke apurtzu bat. Esan beharra daukat, amantal beltz bakarra dago. Eta nor jabetuko da amantal beltzaz? Nork kozinatuko du izarren artean bigarren norgehiagokan? Baladi. Baladi! Azkenean lortu dut amantal beltza eta hemendik aurrera, zenbakiaren bila. Bai, batu hor da kasuz, ez aspirak zuri begira. Beti onenaren bila nijo. Ez dakit zein izango da, baino... Ez dakit baten bat izango da. Bueno, pausu txiki bat eman duzu aurrera, orain lehiatzen jarraitza tokatzen zaizu, baino eman duzun mailarekin, gauza politiak ikusiko ditugularen seguro gaude. A ber, egidan, nivela gora dihon, eta kapaz izaten naiz, hortxe goteko. Hortxe horrie. Kapazidadia badakazu. Bai, hori badakit. Orkestutakoa... Baina gero erakutsi behar da. Hori. Baladi, erlaxatu baino ez gehiegi. Eta zorte hon, ze bigarren norgehiago karagoaz. Asierrekin egon nintzen lehenengo final txiki hortan, berak hartu zuen amantal beltza, baina orain ninago eta bere zenbakia igual ere izango da. Guztio, jongi etorri beste behin ere sukaldarien ligara. Gu oso harro gaude munduko sukaldaritza gure herriari eskaini dion guztiarekin. Eta hemen txere saiatzen gara, astez aste, Euskal Herriko sukaldaritzari gure ekarpen propioa egiten. Gure izarra kozinatzen ikusteko ordua iritsi da. Taldekako proba izango da. Eta horregatik badakizue talderik onena, zuzenean urrengo saioko izarren artean hortxe gustora egongo da, aixe lasai. Baina galtzaileak azken desafioa jokatu beharko dute. Baladi, zu lehenengo aldiz, gaur, zer pentsatzen duzu? Nire bertsio honena erakustera nator eta lan egitera. Izarren artean hasteko hitz egokiak dira zureak, Baladi oso. Eskerrik asko. Kaixo, Baladi Goiburu naiz, 31 urte ditut, sukaldari buru bezala esperientzia badut naiz eta gazte izan, eta gainera sukaldaritza irakaslea ere banaiz, hasi que kontu zibili, irabaztera nator. Eta Edu, zer modu? Hemen gauz, ondo? Pasan astean azkenean bai lortu zenuen onenetan onena izatea, eta sukaldari burua izango zara gaurkoan. Beraz badakizu privilegiatua zarela, eta zure aurkaria nor izango den erabakitzeko aukera izango duzu. Edu, zein ideia duzu? Esan gabe nora aukeratuko duzun oraindik, baino estrategia garbi... Bai, azkeneko momentuan egonaz pentsetan, eta... Badakit, badakit. Argi orduan. Bai, argi. Edu, estrategia argi bai, baina zure alboran aukeratuko dituzunak, zure ustez indartsuenak izango dira? Indartsuenak izango dira? Ez. Indartsuenak, gaur egun, Maria, Oier eta Baladi. Beno, Edu, badirudi argi daukazula. Zein aukeratuko dezu sukaldari buru beste taldean? Zurine. Baladi oso fuerte ikusten dut, oso indartzu ikusten dut, eta Zurine igual dago zurduri. Ondino dago urduri. Orduan horregatik aukeratu dut.
Tira, Zurine pasan astean altxatu zen hortxe gure zerura izarren artean, eta ze modu Zurine nola ikusten duzu zure burua sukaldari buru bezala? Oso ondo, gogo askorekin. Eta gogorri naizela uste dez, esan badu bere alboan ez direla oso gogorrak, hori esango dugu gogorrak bezala, Aukeratzekotan, norekin sukaldatu nahiko zenukete? Norekin egon nahiko zenueke kozinatzen? Eneko? Edu. Edurekin. Zergatik? Asko guztetaiat. Koitxik ikusio eta zikeratik lanien, gero beragaz parte hartzeko aukeri giot ekipoan eta oso kompleto ere bitxe jate. Gauzak argi. Maria, eta zuk? Ba, egia esan duda hundia da, eskal. Baina, igual edukin, azkenean bere laizaitasuna, nire laizaitasuna bezala da, orduan ikusteet ondore emango ginela eta inoizteu proba bateain. Bueno, eta zu goran, Ez da trampa, informazioa bakarrik. Edu, bai. Zergaitik? Nien azelako oso indartzu, Eta emakumen arteko aliantza? Non geratu da? Indartzuen agaz. Ja, baino, Maria eta Goranen nahiago duzu Edurekin sukaldean aritu. Esperientza gaiti bakarrik esan dute, Oso garrantzitsu esan niretzako, emakume bi lider bezala egotie. Emakumion injerra erakusteko. Eta bai hasi da, galdetzen guztiz hori, aber, noren taldien gorde dugun. Eta momentu baten agobia goinaz. Bueno, argi dagoelako, ez da? Edu, zukoaz. Alabi, zuk aukeratzekotan? Dudai gabe, Zurina. Zertan oinarritzen zara? Uste, ez daukela aurkaririk. Edu aukeratu nahi baldin badute, aurrera. Ni Zurinekin joango naiz eta a fin del mundo. Azuk asier, pentsatzen ari zara? Eta zalantzarik. Nire hemen barruan dakaten nire eskurik eta konfiantza hundiena dakatena, ofrentian dakat. Edukin hemen egin duten harremana, hemendik kanpora ere harremana eraman dugu ja, edukin mundu bukera arte. Oier, zeuk? Nik ere argitek garbi Zurinerekin. Zurinerekin? Bai, biziki bibron bat emaiten dit, energia positibo potoloa du, eta ongi senditzen naiz bere ondoan ere, zaget, evidentzia bat bezala. Pentsatzen dut, veteranoen gehiengok nahiago duela Edurekin joan, badakitelako potente da bilela momentu honetan, eta pixkat egestasuna delako berekin joaitea. Lau lehiakidek nahiago dute Edurekin kozinatu, eta bik Zurinerekin, baina hemen lauren aurkaritu beharra dukagu. Beraz, Edu, hasi aukeratzen. Hasi. Ni ustez beretzako apustu seguru da, ni bere ondoan egotea. Baladi. Baladi aukeratu du lehenengo oso lehiakide ona delako. Eneko! Bigarren Eneko txispadaka ondo mugitzen da, esperientzia asko dauka, eta orduan, bueno, bat aldera. Maria. Maria aukeratu du hurrengoa lan egiten duelako oso txukun. Badauka esperientzia hemen egon da. Gorane. Nire taldean, kalera juten baldien bagara guk, edo galtzen baldien badago guk, behintzat aukera gehiago eukiko dodaz jarraitzeko programan. Esan nahi dudala da, Asier edo Goraneren kontra jokatzen baldin badot, izango ditu dala posibilitate gehiago irabazteko. Oier! Azkenerako bai, baina bezet importala Oierrekin lan egitea. Pentsatzen dute guztiok hartzen dituztela pertsona potenteenak hasieratik, ez? Bikain taldeak osatuta daude beraz. Bigarren norgehiagoka aurkezteko momentua iritsi da. Feria eguna. Janari azkarra izango da protagonista. Janari azkarrak ez du zertan esan janari txarra denik. Egiten duzuela, ondo azaldu beharko diguzue zergatik egin duzuen, eta nola defenditzen duzuen teknika hori, alegia. Esplikatu beharko diguzue zertan oinarritu zaren plater bakoitza prestatzerakoan. Denak zentzua izan behar du. Menu sinplea dirudi,
Baina jakin, ziurrenik izango dela orain arte zorrotzen jokatuko dugun froga. Talde batek kozinatu beharko du urrengo menua. Tipula uztaiak, oiasko hegalak eta hamburguesa. Hamburguesa gero klasiko bat da eta hegalak badu bere interesa azken finan saltsekin jokatu behar da eta gero ongi. Eta bestetik beste taldeak kozinatu beharko ditu, patata frikituak ketchuparekin, nuggetak eta hot doga. Bueno, nire sukaldean ez ditut olako gauzak egiten. Orduan, baina bez ez da izan behar oso zaila, uste dut. Batira 50 minutu izango dituzue. 20 minutura lehen platera aurkeztu beharko duzue, 35 minutu igaro ondaren bigarrena, eta denbora bukatuta gero, azkena. Ikuste oso txintxuak izan garela. Jadi, Maide, hau 30 minututan guk egingo genduke. Dana? Dana. Ta saltzak eta dana? Dana. Sí. Gupe bai. Arauak gut jartzen ditugu, eta gaurkoan 50 minutu eman dizkizuegu, baino benetan detaila zaintza nahi dugulako. Beraz, prest baldin bazaudete, 3, 2, 1, sukaldariok eman zu! Zuberarekin hasi horli egiten, zuk alitekin, hasi? Tipulan, bai. Bai, barkatu ze. Tipularekin gaudeno pentsatzen dut egiten aldugula tartar saltza. Baina zu hemen honekin. Bai, ideia baitzen jokatzeko tipularena. Bai, azken finean, Mariarekin taldean ibiltzeko, paso egiten dut Mariaren presentziarekin azken finean, ez? Ni banoa ongi pasatzera, kriston gogotsu, oso motivaturik, eta elkarlan polit bat egitera Mariarekin baldin bada, Mariarekin, beste batzuekin baldin bada, beste batzuekin. Baina oso gogotsu. Dutzateke pepinilloekin, egin maionesa bat, arrautza guzti batekin berrindu, eta pepinilloekin egiteko tartar saltza. Azan gara olia eta jartzen berotzeko. Sualitafe marinatzen, sojarekin. Bale, sojarekin, bai. Estia maiten jot ere pixka bat. Bai, estia eta hori da. Maizena, ere nazkero bat notez. Eta gero ja erinatik, basatu eta frijitu. Eta gero erinatzen, baina usten dut lasai marinatzen, bale? Hori da, bai. Bale, bikain. Eta gero nire lagundu hamburguesa egiten. Hale, oso ondo. Maria oso eskarra eta horregatik jarri delen platerarekin. Oier jarri dut oiazko egaleekin bera nahi zuelako plater hori. Baladi jarri dut apoio moduen, 3 laguntzeko lehenengo Mariari, gero Ierri eta gero niri. Egun gara, danon batera Zein atarako lehengokue? Lehenengo izango da neko egin guguna, bale? Bale. Danon artean hitz egiten, danon artean laguntzen, eta zalantzarek balin badauz? Bale. Bale? Venga, guazen. Venga, berto. Ikain, ekipo. Aixo, jauzi da, beste. Antolakuntza, nola antolatu gara. Abitxu, hasi da neko ja hor, lehenengo paterarekin izango dela hot doga, edo hori. Bale, saltza bat ingogu, eramango duna mostaza eta estia. Sartuko dugu hot dogaren zera, ogia, vaporean bitzin bat, estatu batuta gonaz eta hola lehitzen zuten berton. Bale, bestalde batetik hemen hasiko gara nagekekin. Goran eta Xerrari ira nagita egiten. Handabiz, Goran eta hasi. Plater bat egiten, ez daukatelako hainbeste nivel, eta behazutelako urin artean lagundu. Eta bestalde batetik hemen, txeptzu saltza bat egingo gu. Dana, pixkanaka, eta patata suabe frijitzen. Lehenengo potza, eta gero fuerte gaina. Vale. Momentu txukunari zarete, segi horrela. Betiko gauzak, ondo doz betiko gauzak, baina, bakoitzak beha portatu behar du zeu zer, ez? Horin dugu. Lehendabiziko platera hot doga aurkeztuko dute. Baina nagetxak ja prestatzen ari dira baita ere. Estia eta mostaza saltxarekin. Etxale, ez maizena, bai. Lurriñarin bakarrik, bale? Zabaldu pitzin bat? Esto zabaldu behar da, bale? Erditik, Eta bai esan digute, ogia, hotdogaren ogia, vaporetan, lurrunetan sartuko dutela. Berak esan du, Ameriketan egiten duten bezala, ogia lurrunetan. Eta hotdoga bera? Nik aldrebez esango, niri tokatu zaiten kaleko postutan, hotdoga bai, egosi lurrunetan, eta ogia, poltsetik atera, eta opin txiki bat. Bai, bitu... Bale, perfecto. Bai, ez? Bai, bakarrik hori kanpogarekin geratuko gara, bale, barruakarekin. Bai, horratik hain ez hemen separatzen. Bai. Ez egin asko, Ez, baina probatzeko lehena pizka dengo. Bale, ondo gatzeko. Ze bestela gaixite madu rekuperatzeko. Eta Maria dabil kipula erastunekin. Sendotxo mozti importantia izango zen. Nik uste horrela.
No, ditzake. Bai, oso fina ez da hori. Hau. Baina gero masa jarrita gorputz hartuko du. Ja, aber ze masa jartzen dieten. Tempuratxo bat, edo... Nik uste zerbait asmatuko dula. Maria. Lehenengo platera tipula nahi ditu batea, así que bila jarri gea. Vale. Eta ja olioa berotzen egea, pitzeantzat, tipulantzako, orliba bezala egaiten bai hemen, tempura bezala geho intxatzeko eta goxo egatzeko, eta saltzare bai más o menos pentsatu duzein. Estamos, Maria. Ondo, amentxe galena proba bat iten aber ondo suflatze du. Eta, nola dizazte probak? Oantxe, indego aber berua zeon, eta pixka dintxatzean, oain probauko dugu tipulakin. Bueno, probatzeko denbora dakazute. Bai, pixka bikarbonato gehiago falta balin bada gehiago intxatzeko, hortako. Bueno, ondo dijo, Ondo dijo. Igual temperatura, igual gora bai, txio. Ez da, gatzatan nahi du proba hori bai, gatza perfecto doteko. Gatza perfecto doteko. Bai. Eskerrik asko, Maria. Hasieratik hasi nahi nik frijitzen, probatzen tempura ondo zeon, ondo suflatzia, enun airez tempura pillo okitzia, azkenean tipula nahi nion bere importantzia eman. Sukaldariok 5 minutu geratzen dira lehen platera aurkezteko. Edu, gero pasaba metik mesedez. Zer? Hau zer? Venga, hori ja jarri bardu. Geratzen da pegaute bezala, Ez, osta bingo, hori txartu dau. Nigoki tipula, prejitzerakoan tipula, kubo edo dado txikitan egiten bada oso zaila da kruskari geratzea. Ez etasun guztia galdu arte ez da krujiente geratuko. Enbida, tipula irinagaz, da gero kendu irine. Tipulia? Edu da. Vale. Genean bai, goraneri esan diote zegoela ondo, eta nik jarri nase egiten bai. Ja, Mario? Frijitzen hasiko nahi ja tipula katope, Tipula frijitzen hasiko nahi. Bai. Neskez urine oso galduta bezala ikuste dugu. Orduan ikusteet ekipuan honeako danan aportazioa ondo etortze dela. Ni behi momentu batean blokeatu naiz, eta esan dio baladiri blokeatu nago, eta esan dit, lasain gaur, irabazeko dugula. Maria eta Biarrek ez dakitela taldeka lan egiten. Tipula uztaiak, Mariak, zoragarri. Osea, perfecto. Teknikoki, eleganteak eskatzen duguna. Egia da, Maria lasaiago ikustu dela, gustora lan egiten, besteekin hizketan, pauso bat aurrera eman duela aurreko astei begira. Ze du, saltxitxak, nola indituzute? Sartaginean. Sartailean. Ameriketan duzate? Bai, ni bai. Bai. Eta nola jate dituzte saltxitxak? Egosita. Egosita? Da. Gure bertzilua da. Vale. Ze gure teknika tradizionala da, egosita. Kalean jaten diran saltxitxak. Beste gauza bat egin dugu. Ados? Eta gongo da, ikusi guzu, zunprotu guzu. Zer dituzun gero. Nik eta behin, probau, bai? Ikusiko dugu ondo baratzen deun, Aiotza. Konfiantzia dau, bedarran bat. Kriston konfiantza gazute, Hola, nixen bida. Hemen kriston daukagu. Bai, baina nik saltxitxa bat zebollinuakin ez dut bainere jan. Gaur jongo zu? Prejituta. Lehenengo biderra danetarako dau. Eta ez dakit esperimentuak onartuko ditugun. Bueno, jolasteko etorri gara, osake. Jolaste edo irabaztea? Jolastera eta irabaztera. Lehenengo ondo pase bide, gero irabazteko. Baina 25.000 euro daude, jokoan. Bate bakarrik irabazi aldeu, Bai. Besti ozein gogu, begire geratu. Beiratu. Ez duzen nahi zuin, zu irabazi edo galdu? Nik uste dut zeu zer demonstrotela, eta indik aurrera torna opari bada, osea, aprobetxo ingo da, disfruto. Bueno, ikusiko dugu bain. Jara bukatzen nahi data. Bai, lehenengo baten etorri da Aitzol guana, esaten aholku batzuk, ez dakixe, segetik ez dozue jartzen saltzitza gozten, gu banek, daukagun jaburuan nola ingun genuen, eta bueno, ordu bitesunara heltzen da, eta bai, nervioso garrena, eta listo. 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Aupa zurine! Lasaitzu, mesedez. Bueno, hemen egin duguna da hot dog bat, barkatu. Saltzatxa ez dugu egosi, saltzitza plantzen egin dugu, baina bestalde batetik ogia egosi dugu. Ditzin bat, bale, lurrina sartu dugu. Bale? Saltza bat egin dugu, estiagaz eta mostazagaz, tipula pitxime sartu diogu, azkenean tipula frijitxo dugu,
azkenian zeboinua, segatik zeboinua, segatik sartzen du zeboinua, freskorian boteko. Vale? Eta hemen dako zuen plata. Bai, baina lehen esan dizut, gu tradizioa bilatzen eginela, eta saltxitxa egosita egiten da. Bueno, baina bintzat probatuko zu, ez? Eta igual izango duzu, a ber, igual teknika honekin hobeto. Nire ustez, hemen saltxitxa egosita egongo balitz ogiarenarekin asmatu egin duzu, ze ogiak lurrun hori eskertzen du testura oso erakargarria delako, baina saltxitxa egosita egongo balitz gertu egongo hiek eskatzen dugun horretatikan. Beste galdera bat, tipula perjitua irinarekin? Irini gabe. Irinarekin. Puntua falta du, koloran ikusten zaio. Probatu dut eta daka tipula perjitua, normalean jotok batek gehitzen zaion tipula perjitu hori oso lehorra egoten da, oso tipula fina eta kurruskari ezaten da. Zartu dugu pitzin bat laban sikatzera baina, ez da denbora asko. Labian ez da ez duingo. Faiatzen dit berriz ere, saltxitxa zartaian pasaitzan. Hauke, tostatu horrek kriston protagonismo hartzen du. Saltzatxako notetan, inon bez? Ogiaren erabaki hori izan da zoragarria, eta hori da nahi duguna beste plateretan hartu erabaki fin eta delikatu horiek beste platerak indartzeko, baina gainontzekoa... Bueno, eskerrik asko zuen itzen gati. Bane gurra beste bi platera, segi. Bale, ba. Bueno, euren iritzia da, eta agian, agian erratu naz. Agian ez dut egin ondo, edo ez dugu egin ondo, beto esan da. Bueno, azkenean nire erabakia zen, nik egin dut txarto. Nik egin dut txarto, egunero ikasten da, listo. Dago tartalmode saltza bat, eta tipulako aroan, tempura batekin. Aurkezpena oso polita, probatu ingo dugu, bai. Agian arrebez. Argazki bat merezi du platerak. Perjitxu eta gero labian sartu? Bota diogu, maonesa pixkat, pepinilloa, baratxuria hautsan, soja pixkat, eta hori da. Saltxa, niri gustatu zait, Eta tipularen proportzioa, kurruskaria, tipula barban, tipula finago, eta dago gazitu oso goxuarekin. Momentuz behintzat, nik esango nuke, platera zoragarri. Oso ondo. Ondo equipo! Lehenengo platerako saltza, perfecto zegoen, brutala zegoen. Zurinen taldea oso ondo gabe, ez? Ondo da itzate. Bai, oso ondo egiten talde lana. Lehenengo gune izateko, zurinen zako, ostras. Nerviosa da, bela, Bai, durido, peño, ondo ida. Beste zeu zeri edo, batako. Vale, bera dago saltza egiten, hamburguesakoa. Bai, esango jota egin nahi duen edo. Dakote hemen hamburguesa, eta aragia marretu behar dugu, osea, ogia marretu. Ogia bai, hori zartaki batean ez? Urin grasarik gabe? Bai, zebriot da. Hori da. Hemen zartaka da. Bale, badakazu ja, topera, ez dakazu piztua, kontatzen. Horrezegat, hau bai. Agian jartzen dugu bat handiz eta markatu. Meten dugu hemen ez zartaki txekian, oso potente dausuak eta nik txekian emango nuke ez, ja dauzkat azkar egingo da. Onak egongo dira, baina hamburguesat dira horrelakoak. Horrelako bombak gaztaz beteak. Gaztaz beteak. Orduan, markatuko dituzte eta labean amaitu. Uztut, araki markatu egotearekin gero miragola, Hori agian labean bukatu eta jazta, ez asko egiteko, por si acaso. Hemen dikanen, nuzkongo mordean hori markatzen. Bale, uste dut, gustatuko zaiela kolore ikuste ere, apotikan, bai, ez nuke asko markatuko, por si acaso, ez basatzeko. Gai, hamburguesari gazta botatzea, taldearekin hitz egin dut, deno konforme ginen. Pentsatzen dut agian, aragia, desberdik eginen nuela hamburguesan zurinerekin. Oso. Bat edo bi? Bat, barruan badaukagu bat ekin. Nagetzekin hasi dira. Bitu, gazta krema. Eta horrek beste konsistentzia baten. Bai, orduan, ez askatzeko agian orduan beharko du. Irina, agian pikin bat botako diote? Ez du behar, gaztakin nahiko da. Duke behar, baino, igual gaztak duen urari... Eta arrautza bai gehitu dezakete,
arrautz pitxin bat, igual osua ez, Hori da, nik ez doaz egin nagetak, gaur ikasiot egiten, eta, honek basik egin duen ez askotan, Zeran injozu lehenengo, irina motzezu? Bai. Erakutsi gola? Lehenengo bola iten zabiz, da gero irina eman? Ja, nagetxak, borobilak. Bai, borobilak? Sukaldariok, 5 minutu geratzen dira. Bai, badeko atatzen dut, bale? Bekolan ikustegia perfecto dola, bezala... Nik esan ganeke hamburguesan kaga erralde egin da bela, no? Gaztaile barruen ipini. Gaztaile urtuteko temperaturi hartxe madeu, okelie ziku geratuko da. Lodi egia da. Barbakoa nola egiten dugu? Nola egiten dugu barbakoa azkar bat? Hau izabe, barbakoa bat? Barbakoa? Ze biozu? Ez bisaltxe jartzen, gomen esmeru duzen zaz? Non? Nagetxai, taltak. Egin nahi duzue barbakoa bat, Emulsino bat dauen, jo creo que bastante. Bai, nahiko? Bai, karo, azken albak egingo dutuna da, garbitxu da, bitzi bat, fritura bat da, eta... Nik aukera botatzen ditut eta bakoitza pentsatzea. Bai, horre gertatu da, barbakoa saltxarekin zerbait, asierrek nahi zuen egin, eduk esan dio ezet, nagetxarekin albaka saltxa hori ez dakit nik. Azkenean ni sukaldari buruan izenez, eta nik ikusi dut horre albaka bat, pentsatu dut, eta ingo dugu negaz emulsio bat, garbitzeko hau gero, eta, esan diet, hau ingo dugu. A ber, gara behiratzen non dauden platerrak hauen platatzeko. Hori erdiri zabaldu. Perfecto. Erakutsi kamaran, nola daun. Brillo, perfecto. Oso ondo. Sukaldariok, minutu bat geratzen da. Niri beldurra ematen dit hamburguesarekin egiten ari dira. Bai, esperintu bat egiten ari dira, eta... Hemen da nageta, baina gero haua garbitzeko pitzin bat. Zarratukot? Bai, zarratu kontuz. Oso konfiatua daude, eduren taldekoak, ezta? Bai, lagunen artean hasi dela lanean, eta, Bai, ikusten jakie ondo doia zela, baina hori konfiautan. 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Azkenean arriskatu dugu pitzin bat, ni garri daukat zein da nire sukaldea, eta betiko egitea ez dugu gustoko. Orduan horregatik egin dugu hori. Bale, Edu. Hemen egin duguna da nagetzak, klasikoak, betikoak. Borobilak izate dira? Ez da, nik niretzen ez ditu jaten nagetzak, baina borobilak, esango dira, Klasiko esan du. Kroketak emuten daue. Eta zein da planteamendua? Zein da planteamendua, sartu duguna da gazta, oiasko bularra, trito bat dugu. Masa klasiko bat, hori da, horrez dago zalantzari. Frijitxu dugu ondo, eta sartu egin duguna da emulsio bat albakarekin, zergaitik albakarekin. Zu jaten duzuna fritura bat azkenean, jatzen jartu hauan como pesadez, esaten da bezala, ez? Orduan, albaka sartu dugu eta ikusi ditut bere lorak eta brutalak dira. Orduan, probatu mesedez. Nagetxa oso goxua dago. Albakarekin oso goxua dago. Baina, albakak ebai, kolorea. Bai. Nagatari, jaten dio? Puntu batekin, jaten dio? Puntu batekin, niko nekin izten jan. Ni puntu batekin gustatu zait horrekan, baina bai albakaren kolorea. Aurreko saioan, barazkien berdea zaintzeko nik aipatu nizuen nola mantendu genezaken kolore berde hori. Eta hemen zuzenean txikitzen badugu gertatzen dena gertatu da. Beztu egiten da. Eta pena bada, ze mokadu honek izango balu, hemengo kolore berde hau, niretzako borobi izango zen. Eta denbora aurki dezute. Gauza, egiten egon gara, bai. Bale. Eskerrik asko. Igual egin barruna zan eskaldatu. Eskaldatu horriak bere klorofila ukitzeko, baina askarrein jot, eta, bai, ez da geratu kolore bixi hori, berde-berdea. Baina, zaporea kristona zan, Zertokatzen da? Hamburguesa? Bai. Aurkeztu guzu pikin bat. Nahi baduzu zurina, atera ezakezu taula gainera, eta erakusten diguzu hamburguesa. Eta gero lau zatira moztu gero.
Erakutsi zatitzen duzunean, nola dagoen puntua. Ikusi dugu... Aldegu. Gehiagina dago, Bai. Gehiagina dago. Sartai egin duzu, eta gero labean sartu dezute. Bukatu, bai, eske ez egon bukatuta. Baina agian aragia ona bada, aragiak ez du gehiago behar. Aragia, gatza, piperrautxa eta hamburguesaren aragia prest legoke. Orain, gehiago lantzen bada gertatzen da hau. Ikusten duzu, masa bat geratzen da, ez dago aragi naturalaren testurarik. Hemen agian pikin bat gehiago egin gabe dagoelako, baina hemen bat ere. Teknikoki egin nahi zenuena idea ona zen, baina oso arriskatu ere bai. Gazta hau txedarra da. Gazta hau urtzeko behar du sekulako temperatura, eta hori urtuta egoteko aragia pasa ingo zen bai ala bai. Azkenien, saiatu behar dugu, ez? Horretan hau betorri gara. Batxutan hau ateratzen da, eta beste batxutan, hori. Gauzak erdira bere zure buruan egiten duzu modukoen ateratzen. Urrengorako ikasi egin dut. Pena da, zeokila ondo dago. Nik uste dut arriskatu gehiagin dezutela. Ia, baina azkenien zigarren programan gaude ia, lauretan ja... Baina batzuetan ez duzu entzuten, esan dugu, zer nahi genuen eta zer baloratuko genuen. Eta leheno gertatu zaie, joto garekin eta hemen orain hamburguesarekin. Hamburguesa berruan gazta sartu dut, eta mosterakuan gazta birrundu gabe zegoen, eta aragia pizkat pasatuta. Bai, azken finan hamburguesak ezkatera da barrean gasna botazioelako eta gasna urtzeko berda temperatura, baina temperaturak aragia egetzen du ere, beraz, hamburguesa sobera egeatera da. Ja, Zizan dut, aragia pasadera. Bai. Hori bakarrik, No, ez. A ver, bestiak... Ja. Bestiak azkenien... Eta pikantito, Hankazartzia izen da, eta zurinera izen da gainera. Bai, berak onartu du, baina ez dakit nik hori gauzak onartzeko modu egokia den ere, Nera manen du ere. Bai, zertutan dago, Baladi, Maria. Roga, bizkat. Roga zu baita. Pikante pixkat ez ziruzun izartu. Ze? Pixka pikantia. Eta basko pixka bat eman diot. Nik izartuko nioke, porque behai gustatzei pikantia, Hor, badago pikantia, Pikantia gustatzei behaiei. A ber, pasatu berriro esan gehiago sartzen. Nik pikante gehi izartuko nioke. Maria da, eta bai, berekin sortatu baldin bazet, berekin sortatuko zait, ez dut pentsatzen elkarrekin lanan ibiltzeko eginda gaudenik. Norra untzen dute. Bale, hor lan untzen Maria. Zige probatu nahi dut, Tori, pikante gehiago edo... Ongi ez? Horrela, bai. Eta gatza sustatu ongi ere bai, Eta gero irina da gatz, eta bale oso. Zerikoan sartuko, bale, ongi filmatu, eta gero saltzarekin noa, bale? Ondo egalekin. Marinatuta, sojakin, eta espezial ezberdinekin, eta gero bizaltza jarri behar. Hau pixkatu zeun txikitzen, konzentratzen, bero ketxupa botako jod, bale? Eta gero ezken momentuan pixkate pikante bat, edo hautsekin, bale? Ja aldatuko pixka bat. Eginen ditugu barbakoa saltsa bat, pikantea gazi gozoa, eta alioli bat galtsuekin. Ni okupatu naiz ideiak emaiteaz eta gero okupatu naiz galtsuen saltsaz, barbakoa saltsaz bat. Esango nuke, agian pixkatu gehiago saltxetan zentratu naizela, eta gero, laguntzen beste sukaldari. Ze? Laguntza hemendik? Ez ongi naiz horren saltsaren base egiten, eta gero ketxuparekin uzatu eta jazta. Azkeneko platerra, alita batzu patatan kontra, ez dakin niba. Ja. Eske, ostras, zatikan bakoitza bat, obeo inz dakizu gertatuko, denak ondo lan indute. Patatak zer dauz konfitetan? Bai, suabe, bale? Bai. Bai, nik lehenengo aurkeztu dugu, jotoka aurkeztu dugu, eta segiduen patatak azuanaz. Ketxupa berez, tomatea, ozpina eta azukrarekin egin daiteke ez du gehiago behar. Hortik gora, barbakoa, bufalo saltsa, pikantea, horrelako egin jolasten hasten gara. Repaso bat bakarrik. Oneri tomati eta zeg izo falta dako. Hemen igual egingo duguna da kolo pitzin bat grasa nahi. Horizoa bai. Bale? Tomati eta zeg izo. Tomati eta kanela pitzin bat botako, baina pitzin bat gitzi, Kanela ketzuari bota dugu, baina puntu ezberdin bat izateko. Dulce puntu hori izateko eta gitzi bota dugu, Egina pasa. Ondo egalekin. Gero freskiru, labara sartu grasak entzeko, esteixen larreko
grasa askokin geratu, eta gero bi saltza jarri behar dut. Eta bi saltza ditugu, berriz. Bai, behitu. Ez, behitu. Alita, goitikan pikantia eta gero aliolia, titi. Eta birraiak. Patata normalak, betikoak eta txip batzuk. Eta txipak aparte ituiko guz? Kabitze bada bai? Beste batean jarriko dugu? Bai, karriko. Txipak, ez bali mauz, ondo. Bai, a ber, ondo, bergatu da. Ez bali mauz txipsak, ondo eginak ez dugu jarriko, Bai, hori jarri ditugu azpada, bale? Bai, baina bali mauzte kurgentitos, Estela la hemos liau. Edarko. Osa, gehitu ordez, inde gotzakogu atzera bota platera. Bai, ondo ongo die. Hoi, seguro egon bar da, Topera da, ondo, geira da, osea, unera da, hori. Ez egin asko, binaka egin, iluminaka, bitxandakin nahiko dakagu. Hor klabea da, patatak, perkitu, eta gero gehitu gatza, pimentoia nasketa bat, Amerikar kutsu da maten. Gatza, patata sal. Nik uste bada bola ja, Atera, horiek, a ber. Bitu, asoflau. Asoflau, bai. Venga. Hau, berriro barrura. Bai. Gatzan ordeko zu, Hasik esan du, eta segatik ez ditugu iten beste patata batzuk. Osea, segatik ez ditugu zuritzen patata batzuk fin, eta frigitzen ditugu. Osea, venga, bale, aurrera, segatik ez. Eta azkenan, ideia edarra izan hori. Sukaldariok minutu bat. Pausatu hemen, plaka. Pausatu plaka, ez da nekin hola. Maria, igual atardatezu batiten obiten, ala? Bueno, beak nahi nunitia, bakarkan. Oso parekatuta gaz. Bai, gaurkoa zai egongo da. 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Sukaldariok utzi tresnak eta eman urrats bat atzeraz! Ekipazo, bale? Tira, bazen olako feria eguna, Janari Azkarrari buelta bat eman dio zuen, eta plater batzuk, epaimaikiden gustokoak izan dira, beste batzuk ez, ala ere nire partetik zoriona guztioi. Zurinen, sukaldari buru lanetan lehendabiziko aldiz, nola ikusi duzu zure burua eroso? Urduri, oso urduri. Bai, azkenien, pasadan astean lortu nuna mantala beltza, begarren egunan hemen egon da sukalde buruan, oso urduri egia esan. Oso pozik nago, taldearekin, oso pozik. Eta bueno, denetarik ikasten da, hamburguesaia ikasi de nola egin behar dudan, urrengorako. Azkenien, horretara gaude, baita. Eta zume du, saldari buru? Nik azenean nire taldearekin nau, gustora nagoen taldearekin, beharra atera da, beharra ondo atera da, eta besterik ez? Behar dana ondo atera da? Zer pentsatu duzu, Bai, erabekitakoa da. Gu pentsa duguna, hori, gu. Gu pentsa hitz egin duguna da, gero igual asmatu, baina bintzat lauak adoz ginen egindako platerekin. Bueno, gero hortarako zaudete zuek. Azkenengo plater honek erabekiko du. Nor doan aurrera. Nor doan aurrera, bai Maider, ze badakizu zuetariko lau arriskuan jarriko zarete begarren orgeiagoka bukatu ondoren eta epaimaikideen iritzia jakin ondoren da besteak gainerakoak lasai gelituko zarete eta hurrengo saioan berriro ere izarren artean disdiratxu egongo zarete. Dastaketara goaz. Gu maia emango dugu, gu gondoi dugu, eta orduan horrein bakarrik edatzen eta epaileen hitzak eta besterik ez. Epaiak entzuna pentsatzen dut guk irabaziko dugula bena. Oso justu, pixkat, gainetik pastuko gira, benan hile batengatik. Dastaketara goaz, badakizue, hau eta gero epaimaikidek erabaki hartu beharko dute. Nor jarriko da arriskoan, nor joango da azken desafiora, eta nor egongo da lasa izarren artean datorren saioan. Zeuek esan, nondik hasiko gera? Zurinekin hasiko gara. Ekarri fratelak danak, zurine mesedez. Oso urduri nago, intxabeetan. Zurine, azken platerra azaldu iguzu mesedez? Alita frigitua... Zaizena, nor izango, ze izen daukan? Feriako gutizia. Azkenien hori egin ditugu alita, marinatu egin ditugu. Gero irinati pasa eta frigitu ditugu. Eta goian daukagu alioli bat eta barbakoa pikante bat. Eta aliolia nola egin dezute?
Baladik egingo du. Alioli klasiko bat, gorringoa, olioa, baratxuria eta ozpina. Klasikoa, olioa eta baratxuria. Trampatxo. Gu segurura ja ikasi dugu. Hortik aurrera, Javi, mahones izango ez da? Emulsio bat. Emulsioa. Ez que badakigunez, pixka bat, denbora behar duzuela dastatzeko ere, hau antolatzeko, inkatu dugu ez, arrotzeko jingoarekin. Programaren produkzio denborak ere kontuan izan dituzue plater eratzeko. Noski, ikasten da. Infernoan egoten ja ikasten da. Oierrek beti erantzun. Bai. Bera ni baina esperientzian gehiago doko, hemen. Proba guztietan. Bai. Dastatuko ditugu. Maria Isildao. Kontzentrauta. Geira etorpegize. Javi guai eskudo non bizala ez. Gozo puntua ondo, eta aliolian zaporeare bai gustua dauka. Zaka, bakizue aliolia gehiegi botata, zaporea boan geltzen den zapore hori ez dela bat ere, atsegina. Eta kasu hontan oso oreka ona dauka. Bai, ez dako bape grasarik, larreko grasa molesto hori, eta barroko puntua be bai, azurretan eta notatzen da, perfecto daukola. Eta pikante puntua dauka. Badakigu gustatzen zuela, así que nahi egin deu pikantik hori. Gatza eta pikantea, aitzolengan pentsatuta maiderreketanik, aitzolentzako platera zen ordua. Betik kaina sartia zue gatzakin, pikanteakin aurreko zaila. Egatxak oso osoak. Gatzez oso ondo. Saltxak ondo daude, puntua ondo dago, aurkezpena ere minimalista agian, kale jana izateko ez, janari azkarra izateko, baino oso goxoak, egatxak. Nik uste eta azkenean gure platera politxena diala. Eta aurkarianak ez eixit horren beste gustatzen. Bueno, Edu? Bai. Platerako na mesedez? Tanon artean, iguala dugu bezala gauziko da zula. Guzakatu gara gauzak ondo egiten, eta nik uste ondo egin ditugula. Edu, azaldu ikusu mesedez aurkezpena? Azkenengo platera zesan patatak ez, patatak eta keptxua. Bueno, guk egin duguna da, lehenik eta behin hasi gara keptxuarekin. Eta azkenik, patata, bi teknika bat dago itxeko. Lehenik eta behin hauek ez dira patata agriak. Beste baterako, hobe erosten badozue hori, porque frigitzeko. Hoi badakigu. Bueno, nik izan bardo dana. Hoi badakigu Edu, baina Mona Lisak balio du bai egosteko eta bai frigitzeko. Agria. Frigitzeko agria, eta bakizue. Orduan, egin duguna izan da... Mona Lisak bientzako balio du. Vale. Eta zuek sukaldari trebeak zerate. Eta beste alde batetik, denbora, pitxin bat sobean geleukagunez, hartu dugu beste mota bat, hau dultzia da, orduan egin duguna da txiki batzuk, osea, hiperraskar, frigitxu superraskar, eta bota duguna izan da piperrautza, pimentoia eta gatza, eta besteik ez. Plateraren izena, honena? Ez dugu pentsatu plateraren izena. Aurkiko du baten bat, ez da? Sukaldar badin bazeate, zuen kartetan platerak izen bat aurkiko du. Bajan eta isi, gorak esaten duna, ez da? Txispun? Txispune bai. Nik esango nuke patata prejituta oso ondo daola, gaina nei asko gustatu zait Edu nola ibilizeran zuritu, iskinak kendu, patata bere tamainan denak berdina izan daitezen, eta beste patata haure bai, oso ondo, honek kriston puntua dauka. Eta netzako oso borobila dagoena da xaltxau. Garrik asko. Oso borobila. Patatei helduta, teknika itzorek esan duen bezala, teknika borobila da, bi patatak oso goxoak daude, eta ketxupari kanela botatze horrek sekulako puntua ematen dio, eta niri kanela ez zait gustatzen. Hot dog esan dugu, eta gainean egon gara, zer eta nola egin behar zen, eta nageta, nik nire akatsak banitun, nire
ustetan albakak ez dio asko laguntzen eta gatza itxin bat gora. Bai, eta platera hau borobilduta. Zuen kasuan, leheno esan deguna, hamburguesa junintzaizue, baina beste bi platerak borobilduta. Tipula top. Apurtxo bat laburpentzeko, hori bi plater oso ondo gaindituta, bestia, zeo zer beho betzeko beba zaukela, ez? Hore izendan ikuste dut idea generala. Baina bestiakin berdina pasau jaku, osea, ikusiko dugu... Benetan ez du dagoela leia, eta nabarmendu nahi dugu, Edu, zein lan hona egin duzu sukaldari buru bitxan, benetan, asko gustatu zaigu zein gidaritza izan duzun, eta erabakiak hartu behar zirenean nola hartu dituzun. Benetan, lan ona. Eta Maria eta Oier, ikusi guztuen artean aldarte aldaketa bat. Ez dakigu zer gertatu den, baina horrela ikusi nahi zaituztegu. Gaur talde lana ikusi da. Azkenean niko Oierrekin problema ez dakat, behin izan zen, azkenean sukaldean eta momentu baten batekin peleatzea, baso zeukitzezu, baina horrengo guna da, eta azten berda horrekoa, eta listo. Erabaki hartzeko momentu iritsi da. Niretako litzateke sari handi bat foga hau irabaztea ja, ez irugarren fogara joiteko eta pixkat aidea hartzeko azkenean. Nik uste dut irabaziko dugu laguk. Eta erabakia eta gero, talde bat arriskuan egongo da eta azken desafiora joango da, eta bestea ez, beraz, nahi duzuenean. Feria eguneko talde irabazlea da, Zurinen taldea. Pozik erabazi dugulako, baina ez nago harro gaur egin dugu lanarekin. Azkenian, Maria, azkenian. Azalduko dugu zergatik. Bai, oso lasai, ja azte bete bat gehiago. Beste proba bat ingabe, ja pixka kokotaino neon. Ja, deskazatzen aldego pixka bate, gaur ez gara ja lagi biliko. Ez tegu erreixa izan, ze bi taldeak lan oso ona egin dezute, plater bikainak egon dira, baina talde batean, plater bat oso goxo izan dira. Eta hori, tipul ez daian platera izan da. Eta, Maria, ez hori bakarrik. Zuk landu duzun platera honena izateagatik datorren astean izango zara sukaldari buru. Azkenean lortu du! Baina benetan biek eman duzuen maila eta parekotasuna bilatzen duguna da. Hori da nahi dugun maila. Beraz, zorionak, 8 hiri, animo azken fasean eta, aste bat lasai. Behin goz. Azkenian, tokau zaigu. Oier, Maria, egin lasai gaur. Irabazi dugu, por fin. Edu, erantzun bat leheno egin duzun galdera bat egingo dizugu berriz. Esan duzu, etzen ikuela aurkaririk indartsuenak nahi zurekin taldean. Honexegatik zen. Itziko dugu gauza bat argi eta garbi. Hauekin daro bat 3 egun jarraian behar egiten. Sukalde batetan gustora behar egitera oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da. Eta nik eurekin primeran moldatzen naz. Batxutan irabezten da, beste batxutan galtzen da. Bai, Edu, ez du hori esane baino galderatzen. Zure ustez orduan zure lehiakideak ez dira indartsuenak. Hor dago deska bat, non dator hartzaketik. Bestea, behartin berazategi. Bestea, baseguzu. Hori zen galdera, Edu. Hori zen galdera. Bale, hori da erantzena, barkatu. Baina lehiaketa batean bakizu estrategia
lehiaketa alde batera edo bestera doa. Bai, eta gero nik azelengo proban adibidez, akatz bat egiten dut eta kalera, noa? Horreta, torre gara, hona, ez? Hori da, eta zuen estrategia jarraitu duzue, orain aztu guztia oso noritu zarete, eta prestatu, mentalizatu ze azken desafiora goaz. Pentsatzen dut eduk estrategia hori baldin bazuen ongi atera zaiola azken finale. Galdu ezkero ja erreskiago libratuko da froga hontatik jakinez gorane daukala adibidez taldean eta esperientzia gutxiago duela sukaldaritzen. Nahi, edu. Baina badakit iztela jongo. Pertsona potentia da. Nik uste gorane jongo ala. Iritsi da azken desafioa eta gaurkoan beste sukaldari batek utzi egingo gaitu. Tira ez da zuen lehen aldia azken desafioan. Azken desafioaren izena da Oiar Jokoa. Lehiakideak eta kozinatu beharko duzuen platera da Oiar Gandor brioxa, paja patatekin, maionesa zitrikoa eta entxaladatxo batekin. Guztira 60 minutu izango dituzue. Beraz, eroso, ez eroso, barrukiekin, sanoko urduri, idearik bain ondik joko duzuen. Iasko barrukiak nik ez ditut normalki ez, gehiago txerrianak, arkumianak. Bai, gustoko bai, baina inoz ez da probeu. Morane? Egize da, oiar gangorrazko gazena zera topau bizitzan zier, baina pertsonak dekien gangorrazko gaz bai, eta horrek zutara. Prest baldin bazaudete, 3, 2, 1, sukaldariok eman zu! Zainkakoa txuritzea, ondo garbitzea, oztien kitimatekin. Gandorrak zuria negozietera. Da. Behin egosita, ura egosita, beste lapiko batera gehitu, eta hor barazti bota, eta egosi. Hori egosten dago mitartean, nik ingo nuke tipula eta goxatu, eta goxatu da daola, brandia, tomatia, eta hoi, blandu, goxatu. Nau, superlasai dakiaz, ze pasu gonbiotesan, eta aurrera, gauziera, jendik esaten dabela, goran ez da profesionala, baina goran ez duteko injerra, ez dakite atxamar bat edo, postukote, hori ja, ez dakite hain klaru. Lehenik eta hemen hori, godala izango da plankeatu hau, sartzea krestak hemen ureta eta ospina, pitzin bat, eta gero hasiko gara ja egosten, bale? Pizkanaka, eta bitartean hasiko gara ja saltzarekin. Hoi nire buruak eskatu diotelako, baina urtikan aurrera den opari bada. Horrela da, ni betiko gixatu ingo dut eta besteengan bentaja bat ate behar dut. Aurkezpenak eta beste mugak ez dira nire fortea, heltzea da. Nire fortea eta hori inbar dut ondo. Inoz bestote. Pero ez galtzi bestela, etxera. Hemen ez da huia zarerik, ezake. Zaiat guztetan galtzi ezetara bez. Así que... A tope. Bueno, hau egosi duenez, ja blankeatu dugu, hori da teknika azkenean, eta ja hau botako dugu alde batera, garbitzuko dugu hau ondo, urraspian, eta ja sartuko dugu lapikoa. Betu, eduk zuritu ditu, gandorra zuritu ditu, oztu ere bai. Bai, askarrena beha dikua, edu dikua. Eta honi txiko dago ja lapikoa. Honi txikot, eta azten danean irakiten, 30 minutu txiko ditu da bera. Yupi! Joder, edu harin dabil, harin da seguro. Bai. Seguro, mati baten. Itxura hori ematen du. Zuteldika aldean azkenean, agian ideak errekorrido gehiago eure baino, orduan, ikusiko dugu basastatzen da. Kaixo, goran, zuritu dituzu? Bai. Oso ondo. Orduan, hemen, tikula, azten nahioa, oso ondo. Tomatia, ez du berri. Berakatza igual bai. Botatzet, eta listo. Zale.
Eta jongo naziken maionesi, Amak erakutsi esten bezala. Momentu batzutan, buruari larrei emoten dutzet, eta pentsetan hau, atzetik nuela, bai. Listo, Xerrek oraindik heltzea, bai lehenengo hasi, baina ez du heltzea itxi. Besteek itxia dute. Venga, hasi oso ondo. Bueno, orain nengo duguna da, riotza jarriko dugu, tostetan pizkanaka, suabean, olio tanta batzuekin. Vale, sartagina jarriko dut. Nik briosa txikiago egingo nuke. Zaki nik brios guztia zergatik irabiltzen ari diren. Zer lingo zazen zukolan rollito badezelan? Horren erdia egingo nuke. Hori erditikan eta egingo nuke lingote bat, torrija baten modun igual, salsaz busti eta gainetikan. Bai, nik azkenin igual hogi fintxoa hobiatuko dut, ez? Azkenin ondo arruko guztia hartzeko. Bai. Hogize utxitxukot, gero rola betetako, eta ia tostetan jogonaz. Zela nengo. Zuluen mirager orduen. Zela neneko. Zela moztu duz azkenien zuk, eskestak. Bilu. Tengo testapa bi. Aurrera, venga, aurrera beti. Tipuline dekorazioarako denpori irabazi biot. Hau honino ez dago egozitxe. Así que denpori irabazten. Elabar ezeinoan apreparetan eta... Eneko hori ikusten dio dana, eltzearekin arazoak izaten ari da. Askotan mugitu eta aldatu du, denbora zean nola ibiltzen den. Eneko, ze muzuz? Ontxea, zira irikitzen. Sukaldariok, 35 minutu geratzen dira. Ke ba? Venga, Eneko, bukatu! Nik eneko bati pixka bildurrakatea, juten etxea, behitu. Hortzea, peleatzen. Bai, denpori gaitxik egona sarduretute, ia egoziko baiatezen kerestak. Vale, emulsioarekin hasiko gara, hemen suabe, eta abian itzi biogu hau makina, eta azten danean dana bateratzen, baina igoko dugu pizkanaka. Bestela moztu alda, eta moztekotan, akabo. Moztu da. Teknika esplikatzen egonaz eta topa, por listo. Txartatea da, txartatea da, batxotak gertatzen dira horrako gauzak. Suerte, Gorane, Pastana. Egur, garbitzi bidagene. Bueno, azkenin ondo azpiraino sartuta auki, itxoen emulsion hartu arte eta gero altxatzen hasi, ez? Nik heltzea iriki ingo nuke ja. Bentsat ikusteko gandorra nola dauden, txikitu oso fin, eta berriz ere agian saldara bota. Baina bentsat denbora eukitzeko hori egiteko. Nahiko prez, bai, baina egozin bidea ona sartzeko eta... Oia, espresa de repente hasi da, que botaten da, ostra, kojone guinaz, momentuen. Liada. Bueno, nola zua zeneko? Badana dekoten ja, itxoldoa, ja. Hori itzali eta peltzanean, iriki eta hau bukatu. Bai, zeu zelan bukatu egingo, baina testuri ez da izango bardine. Gero ikusiko dugu. Ja, baina... Upaneko! Sukaldariok, 10 minutu geratzen dira.
Nire ikuspuntutik proba honen zailtasunik handiena da egostea ondo krestak. Eta hori lortzea da, garrantzitsuna saltza edar bat egitea, eta gero, azkenean hori egosten duzun bitartean, jun basara gauza iago egiten. Oso dago, Txiki ingo, eta azkenean sandwich espezie bat egingo dugu, orduan sartuko dugu hau, osagarri guztia batera goteko, entzaladekin hasiko gara, tipula bakator, emulsio bakatein da, hasi que ja montau dana. Ez dute beldurrik euki behar, gandorra tope txikitu, iaia pure batekin eta saltsa krematxua lortzeko. Hombre, gogor badauen, txiki egon ezkero igual errez hau ingo da, baina ez dakit gogor dauen. Inoz ez totele zein ez dakit zetesturuk biduen. Eta behira, ze abila izaten arien hartu ditu zatirik lodienak eta kendu egin ditu. Adirudi berandu dizuela Gorane. Gorane berandu. Lapiko handiko nesta bireki. Ez dirik, denbora hartuko dio, Eta esan dozuia, igual komenegarrixa esango zalaia, guztia. Hartu ditu zati txikiena, txiki egin, eta gixatzen jarreku. Gorane, venga. Venga, Gorane, venga. Animo. Sukaldariok, 3 minutu geratzen dira. Kontxa, Gabezelan dauen. Hartu dute gangor zati bat, eta ez da egon oso bitu. Arriskuen nau. Mundial, iruditu nau beste sukaldariak goiz altxa dutela zutatik heltzia, eta nik aseguratzeko 30 ordez, 30 minutu mandizkiot. Nik esperantza handia dut, Asierren heltzekoarekin. Zitzan da agian heltzeko bakarra. Osorik heltzean egin dagoa. 10 bat. Nahi nuen alortu dut. Sukaldariok minutu bat gelditzen da, minutu bat. Goranek ez dut. Goranek ez dut. Bueno, a ver. Ari da. A ver. Zoran zaz, Gorane? Ondo. Venga. Animo, Gorane, animo. Venga. Goranentzako agian gauza asko dauza, hemen egiteko ordu batetan pauso asko dauz. Edo hasi da enplatatzen, Aloro. Eduren platera daude itxura bat. Zefin, Bai. Nabartzen disfrutatzen duela. Bai, hori da. Txalotzekoa da, Eduk eta Enekok nola egin duten lan. Enekok izan ditu sekulako traba pila, eta Edu joan da lasai. Atera duko, Bai. 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Sukaldariok orain utzi tresnak, eman urrats bat atzera, besarkatu elkar. Plater guzi eta tamalez Gorane juteko itxura guztia duka. Nik hori ez. Causa monteo terrible, es que deneter pasaiate, proban. Sukaldariok denbora bukatu da, zorionak egin duzuen lanagatik. Gauz bat ikarri politia egon da, izan da amaieran elkarri eman dio zuen besarka da. Eta hiruok komentatu gu eta izan da, zuek zuen artean elkarren kontra lehiatzen egon bazerate ere, taldea izaten jarraitzen duzuela, eta hori benetan txapela kentzekoa da. Brain, dastaketa dator. Bukatu dugunean proba eta aurpegia ikusi ditudanean, Goran ez dut ikusi oso posik. Eta orduan alde batetik esan dut, haien libratzen az. Nik ondo indot nire beharra, baina Goranen aurpegia ikusi dudanean esan dut, a ber. Epaimaikideok, nondik hasiko dugu dastaketa? Asier, ekarri.
Ni gixatuanekin badakit ez dakat inungo arazorik. Hoi da, ni oso ondo gixatzen dut, badakit. Zure plateretik zerbait azpimarratu nahi, edo? Bueno, indut betiko gixatu egin dut, azkenin ni eroson zitetzen modua, ni uste tola egin behar dela zapore guztiak ondo hartzeko, ez? Iten jugu egoxatik da gero azkenin naiz elkartu, ez da dena berdin goxatu, azkenin egozpen luze bada, eta hor behar du dena elkarrekin egotea. Orduan, nik beti bezala indut, pikante puntutxo bat eman diot, barrukiak eta izaten dian bezala, bueno, saiatu naiz, modu tradizionalenean egiten. Bai, nik oso ondo ikusi dizut, lanian, gixoa oso ondo landuta, pauso bakoitza bere momentuen egiten, baina aurkezpena... Bai, azken ez da nire fuertia, ez ikasi barra dakat. Zure heltzekoa usaia bintza zoragarria zeukan, baino geratuko bazina, estetika gehiago zaintzen, hastea gomendatzuko nizuke. Ze, bueno, elementuak egon badaude, patatak finak daude, bueno, txiki hori ere, eltze txiki hori ere, estetikoki ez dago txarto, baino, egia da, elementuak modu honetan platerean, niri... Bai, bat bestean oso gaina. Bai, honek, horrela egon daiteke. Platera hau, horrela egon daiteke. Bai. Edo bestela, patatak, egin jarrita. Nik esango nuke lehenago esan detena. Zuk gixuak lantzeko garaian oso ondo egiten duzu, eta ikusten da, nabaitzen da, dastatu dugu, eta biguña dago, pikante puntori dauka, tipula gustua dauka, borobilduta dago, pena... Estetika. Ez pena. Pena. Asier benetan, platera oso goxoa dago, eta estetika hori zain du urrengoan. Estetika, nire arazurik handiena estetika da. Ez dakat kontrolpean, ez dut erabiltzen ere jatetxean, eta urte asko dira. 22, 23, 24 urte izango dira olako aurkezpenak ez dituela egin behar. Gorane, mesedez ekarri platera. Gorane! Ni bilinaz, montaña rosa baten iguel. Orduan bastakit nuna maitukoten, edo goizien, edo behien. Zer modu zibilizara? Txarraken dute ondo. Txarraken dute ondo. Bueno, orduan hori, zer da? Ondo? Ondo eta txarto, eta ondo eta txarto. Eta txarrena ze izan du da? Eroso ondu zea, lani? Probatu dituzu gandorra... Bai, dana probabot. Hau ikusten da, dauela ikutuko dugu, bai? Bai, noski. Pasa oin dozu? Pasa oin jot. Gandor danak? Ez, baina gangorra ez, Ez barruen dau. Horren barruen dau, bale, barkatu. Ez que ez dut ikusten. Nola jatea? Hartu zenke goizatitxo bat eta untau barruen, adibidez. Ez que hau tomate saltza da. Tomate saltza da eta nik gandorrik ez dut ikusi. Niri tokatu zezkit baino gogorra daude. Bai. Gandorrak. Niri ez. Niri zatitxo txiki bat, bai. Baina txiki bat, Eta estetika ere, platerean. Montxo, eskaz. Bai. Zorte hon. Horregatik. Eskerrik asko Gorane. Hartu zure platera. Eta honen ostien esan aldot, igual, jore mirazela. Edu, mesedez? Ikusteko gaur plater honekin lirotu nezela. Ogilean, barrukaldean gixoa dago? Bai, claro. Kanpotikan bakarrengan ikusten da, bakarretik aldetzen dut, Bai. Zalantza bat genuen. Bai, zalantza genuen. Eta zen, ean oraino beteta ote zegoen. Bai, ia, berarte, bai. Bai, horregatik aldetu ezek. Uste nuen bakarrikan goikaldean zegoela. Ez. Ba, ideia ondo dago, Edu. Lana oso ondo indezu. Baina nik esango nuke puntua, egosketako puntua, pitxin bat mondikan motel dagoela. Pitxin bat gehiago beharko luke. Bai? Eta lehen hona baitu dut tomate gehiagitz aukala. Eta zaporean ere horrela dago. Beharko luke gixo puntu bat gehiago, brandia ardo beltzaren zaporea, bai, eta egosketa gehiago. Baina dana batera janda. Dana batean, ni gustatu. Oso ekilibrio politxa dauke,
Brioxean goxotasun horrekin, eta naiz eta igual tomate puntutxo hori bai badauke, eta igual pikante pintxintxo bat. Brioxaren testurak ere, ozkadari kontra egiten dio. Eta gandorra egia da, pikin bat falta duela, eta tomatatze hori niri ere, bueno, nahiago nuke itzolok esaten duen bezala, beste noraitera eraman izan bagenu, eltzekoa. Baino, mokaua goxoa dago, ensalada ikeragarri gustatu zet, ez dakit zer egin duzutazki, baino oso fin dago. Eta patatak ere, ez ditugu aipatu eregin, baino. Lasto patata. Bai, oso finak. Eta zu lanean ikustea berriz ere, izan da opari bat. Eskerrik asko. Bai, oso lan, hori komplikatzen du, claro, ja hemen ez da zelokeriak. Hemen txartu ditzen duzu ben eta kalera zoaz. Eneko, mesez, ekarri, zure platera. Nik klaro ukitena da, zeuser kontra gongo bazan, zera krestane puntu izango zala. Igual gogortxu o punto atzera geratuko zala. Ez baina niri platero ere divertitzen nau. Benetan, daka, limoia, garraztasun, bisitasun hori, gero pikantia hemen. Lastatu duzu, Javi? Lastatu duzu? Bai? Gezurra dirudi, gandorrak egiten dituzuen lehenengo aldia dela denok. Benetan, Ustek gila bengote zen, Ez azkarrian igual ez. Ez. Ordu biukido bat ezen bekazuela normalien eukiko teza. Niri briotxa geratu jatorra purtsu bat arraro samar. Ze betegarri xe dau asko sobian etako bera bakarrik. Pikante txopontu horreaz hori dau txapo. Baina briotxakin, ez da purtsu bigundu dan, edo igual... Egian briox gehiago lagunduko dioke. Bai, pitxin bat igual gehiago, baina niretzako aurkezpena eta zaporea Michelin zarreko plateroa da. Bai, Asko motibetazte, ez dan kriterioa dekola eta... Bai, motibo bitez haitxu, aurrera haitxu. Gorane, emozionauta? Haupa, politxe. Baina superpozik, Beitu. Beitu, Ainoa, beitu bai. Zelako presentatzaile eta atzien dauzen danak. Tranqui. Ni berdin ingo nuke. Ni azkenin lagunak bai, ondora ematen geha, baina azkenin txapelketa bada. Eta hemen ez gaude, bat aulago alima dago, eta kagun armak ere bali baritugu. A ber, nau triste. Horain dik ez da bukatu, lasai. Goranek txispie motetxo para mi eri. Goranek beran espirituaz bakarri platora sartzen da, ja moten debea bete egiten dugu. Eta deko hori karaktera, personalidadie, niri asko guzteta jat. Epaiak erabakitzen ari dira. Badakizue gaur zuetariko batek sukaldarien liga utzi egingo duela. Eta erabakiak hartzak gerozta zailagoa da. Argi egon da beste bai Asier bai Edu eta bai ni sukaldari zegarela. Orduen, hobeto edo txarra zeusera taraingo gendun. Epaimaikideek erabaki hartu dute dagoeneko, ezta? Hartu du. Beraz, sukaldarien liga utziko duen sukaldaria da... Eneko. Zeba, Goran. Gorane. Etxaiak oso gorra dira, denak dira, ja komodinak buskatu dizkigu. Ja ez dago komodinek. Hemendikan aurrera... Eta badakizu zer egiten dezun, baina behin pasatzen danean,
Ba, ez dakit, ez? Kulpa pixka sentituko du, no, baino eske... Naz, negartizena. Edu, oin ez dakite, igual Edu negarrez, da? Edu negarrez, ez ino sinistu. Zain benetan izase lagunak. Ai, klaro. Bere semien ni zainduko tez. Usunean. Bai, triste jarri naz, kriston dipa da. Kriston dipa da. Hemen ja daramagu 6 aste. Eta... gustora berarekin, oso gustora berarekin. Pena. Bueno, Gorane, placer utxa izan da. Jo, niri eskerrik asko dana gaitik. Ai, ama. Ja, jatetxe zabaltzeko moduza. Katziz. Atzien zazion danari, sarie, bueno, la leche, Ainhoa, la reina del plató benetan, baietz. Eskerrik asko danagaitik, enue triste, enue oso posik. Gorane, sukaldari honena zuzara. Zuzara honena. Placer bat, benetan eskerrik asko, Gorane, lortu duzu, gainontzekoak, seguraski momentu askotan, 25.000 euro horiek alde batera utzi, eta sentitzea, saririk onena izan dela zuek elkar ezagutza, eta hori zuk lortu duzu. Eske, enek izan esango segaz geratzen hazen. Nik uste dela konjunto bat, dana, nervizuek, postasune, jendie, esperientzia, bera. Baladi! Baladi zainu ondo, 3 zenbakia, Goranen partez, zaio zuzoz, Animo. Berko dozuta. Ez que ez hau bier, asko balizo da bie. Hor dauzenak, eta zuridunek bebai, baina... Badakizue hau da sukaldarien liga, oso arro gaude, sukaldaritzak, gure herrira eman dion guztiagatik, egindako ekarpenagatik, eta hemen be, euskal sukaldaritzari gure ekarpen propia egiten diogu, ezta? Bai. Zuk egin diozu zurea. Niri bai. Eta jarraituko dugu ekarpenak eginda egin, eta Euskal Herriko sukaldaririk onena bilatzen, ezta? Ba, esan Gabon. Gabon, Euskal Herria. Gabon.